Inaxo Oiarzabal dugu, sareren bozeramailea, egunon. Kaixo, egunon. Eta ongi etorri, sarek estrategia berria aurkeztu berritu duela egun gutxi, joan den astean, esaterako etxerako bidea. Zer da etxerako bidea? Azkenean, orain gauden momentuan, aldaketak etortzen ari diren garai honetan, urrunketaren alderik gogorrena edo lehen gradua atzean uzten ari garen honetan, presoen etxeratze prozesu hori bidean jartzeko, irikitzen dugu fase berri bat, irikitzen dugu bidearen bigarren zati bat, eta etxerako bidean hori da, ez? Azkenan lege arruntak esaten duen bidetikan, presoak etxeratzeko bide hori jorratzeko, gizarteratzeko eta elkarren artean lantzeko dinamika bat. Ezoiko politikak, espetxe politikan hartutako ezoiko erabakiak eta ezoiko arlo juridikotik hartzetik, arlo juridiko normalera jotzea. Hori da, azkenean aldaketa hori izan behar duela uste dugu. Euskal jendartearen gehiengo zabal batek aspaldi adostasun hori lortu zuen, ez? Ezoikotasun horretatik lege arruntera jotzeko beharra zegoela, elkarbizitzarako garrantzitsua zelako. Eta hori da fase berri honetan espero deguna, ez? Presoek beraien ibilbidea lege arruntaren bidetik egin ahal izatea eta azkenean aldaketa hori bururaino eramatea, amaieraraino eramatea. Izan ere, ekaina bereziki hilabete interesgarria eta garrantzitsua daiteke, Madrildik behera dauden euskal presoak bukatuko direlako eta Madrildik gora izango direlako espetxetan. Bai, hori da badirudi eta esperantza horretan daukagu, urrunketaren alderik gogorrena atzean uztekoa, horrekin batera guretzako oso garrantzitsua den lehen graduak ere atzean uztea, lehenago isolamendua utzi zen bezala, eta guztiak etorkizunari begira jartzea, aurrera begira jartzea, eta gradu progresioen ibilbide guzti horri ekitea, eta oraindik dauden oztopo guzti horiek kentzea denon artean, eta saiatzea bide hori ahalik eta errezen eta ahalik eta normalizatuen egin ahal izatea. Etxerako bidea estrategiaren aurkezpenean hor bide horri bat aurkeztu zenuten, eta dispersioa da behar bada arazorik handiena edo larriena, baina hor badaude beste batzuk, gaixo dauden presoenak edo graduen iraungitzea baita ere. Bai, azkenean salbuespenezko espetxe politikak ertz asko ditu eta salbuespenezko neurri asko ditu eta hoiekin amaitu behar dela uste dugu. Azkenean salbuespenezko espetxe politika behin betikoz amaitu behar dela, ez? Eta urrunketaren alderik gogorrena amaitzear dago, baina oraindik urrunketa hor dago, ez? Euskal presoen herena soilik dago Euskal Herriko kartzeletan eta hor ikusi dezakegu oraindik bide bat badagoela egiteko, ez da berdina Puertoko kartzela batean egon edo Leoneko kartzela bat egon, hor batez ere senidengan sufrimenduaren arintze bat ekartzen duelako, baina garbi daukagu legeak esaten duen bezala presoak Euskal Herrian egon behar direla eta hor bide bat oraindik badago egiteko eta horre iruditzen zaigu jarraitu behar degula eskari hori egiten, benetan lege arruntaren edo etxeratze prozesu hori egitea nahi baldin badegu, Euskal Herrian egoteak lehen pauso bat izan behar delako. Presoen bieren hortaz Euskal Herritik kanpo eta ez dakit zifra zehatzik baduzuen eta ondorioz Euskal Herriko espetxeetan lekua egongo litzateke haientzako? Bai, zalantzarik gabe, azkenean autonomia erkidegoan 3 kartzela daude eta Nafarroan beste kartzela bat dago eta guztientzako leku arazorik ez dago, hori ez da oztopo bat. Oztopoak azkenean erabaki politikoak dira eta guk uste dugu bide hortatikan pozgarriak diren azken berri hauek bide positibotik jorratu daitezkela eta guztion ibilbide horretan lehen presoak Euskal Herrian egon daitezkela. Eta hori esan dezun bezala lehen, salbuespenezko neurri horietan ere aipatu bezala ertz ezberdinak badaude, sufrimendu asko eragiten duten neurri asko daude eta tartean adibidez larriki gaixo dauden presoak beraien gaixotasuna kartzela batean aurre egitea ezinezkoa dena, eta larriki gaixo esaten dugunean gaitz degeneratibo edo sendaezinetaz ari gera, hoiek kartzelatik kanpo eutsi behar diote beraien gaixotasunari, aurre egin behar diote beraien gaixotasunari, eta esperientziak azken kasu batzuk profesionalen zentro batean edo etxean konfiantzazko medikuarekin jarraipen batekin gaixotasunari ere aurre egiteko aukeretan badaude, ez? Orduan eskatzen duguna da hori, beraiek gaixotasunari aurre egin ahal izatea, horretarako konfiantzazko medikuarekin, etxekoekin, edo inkluso profesional zentroetan egotea, eta ez gaixotasunak atzera bueltarik ez duenan, eta gaixotasunak bere amaierara iristear egun gutxiren baitan kalera ateratzea, ez? Nola baloratzen duzu gaurko egoera saretik? Nik uste dut azken 2 urteotan aldaketa handia izan dela zentzu horretan.
Bai, guretzako momentu hau positiboa da, pozez hartzen ditugun aldaketak dira. Badakigu oraindik etxeratze prozesua eta bide hori oraindik luzea dela, oztopo asko daudela eta neurri asko aldatu behar direla, baina iruditzen zaigu azken urteetan jendartean eman den lanketak lortu diren adostasun eta konsensuak alde sozialean, alor sindikal edo politikoan eta baita instituzioetan ere bai autonomia erkidegoan zein Nafarroan lortu diren adostasunak lagundu dutela aldaketa hauek Madridetik ere iristea eta guk esperantza daukaguna hurrengoetan ere bai bide hortatik jarraitzea, adostasunen bidetik jarraitzea, elkarlanean jarraitzea eta behin betikoz lege arrunt horren baitan pertsonen etxeratze prozesu hori arintzea. Pedro Sánchez Moncloan egon izan ez balitz, egoera honetan egongo ginateke? Batek daki. Pedro Sánchez gobernuan sartu zenean esan zuela urrunketarekin amaituko zuela, bere alakoan, eta oraindik hori ez dela horrela gauzatu, baina bai egia dena da, pozez hartzen ditugula, ematen diren aldaketak, eta, espero duguna da bide hortatik jarraitzea. Eta egoera honetan zein meritu dauka Espainiako presidenteak edo Euskal Alderdiek egindako presioak? Zein meritu ematen diozu alde bakoitzari? Baita sareri berari ere? Guk zalantzarik ez daukagu, gizarte mobilizazio edo gizarte aktibaziorik gabe, gaina sinistuta gaude gizarte aktibazioa etorri behar duela alderdi politiko zein instituzionalen babesarekin edo elkarlanean edo biak behintzat norabide berdinean lan eginez, horrek erabat baldintzatu eta bultzatu duela aldaketa hauek iritsi ahal izatea. Duela urte batzuk ere, Frantziar gobernuak aldaketa ematen zuenean, hori ez litzake posible izango gizarte mobilizazio eta jendartearen aktibaziorik gabe, ez? Orduan, garbi daukagu oso garrantzitsua dela egin den lana gizarte mailan lortu diren adostasunak eta instituzioetara ere eraman direla eta instituzioek ere norabide berdinean beraien aldarrikapenak ere egin dituztela eta denok norabide horretan bultzatzeak asko eragin duela Madriden erabaki hori hartu ahal izateko. Euskal Herria Bilduk harreman nahiko onak ditu Madridekin, horrela esan dezakegu, eta beti hor egonda susmoa eta batez ere eskuineko alderdiekin, investiduran eta aurrekontuetan eta hainbat akordio puntualetan hor atzetik egondala presoen gerturatzea. Halaxe izan da? Hori guk ez dakegu, baina guk bai eskatu dioguna alderdi politikoi, bai H Bilduri, bai PNV-ri edo baita Podemos edo PSE-ri ere bai, eskatu dioguna da gai hau benetan gaur egun sufrimendua eragiten duen gai bat dela, lehentasunezko gai bezala har dezatela eta beraien lehen lerrotan jar dezatela, ez? Bai Gasteizen, bai Iruñan, baina baita Madriden ere, ez? Eta iruditzen zaigu denon artean egin den lan horretan ere lehentasun lerroetan jarri dutela eta espero dugu, ez dakigu ziurtasun osoz, baina beraiek ere han eduki dituzten bileretan gaia ateratzeko baliatu dutela. Aurreko egunean gurean Maialen Iriarte izan zen, EH Bilduren bozeramailea legebiltzarrean, eta Inazio Oyarzabali galdera utzi zion balioan jarrita ere Madrilen estrategia aldaketa entzungo dugu. Egia da, Espainiako gobernuak neurri batzuk hartu dituela hainbat preso Euskal Herriratzeko edo Euskal Herritik gertuago egoteko, baina hor badira oraindik ere, nolabait zalantzan egon daitezkeen gauza batzuk, graduen progresioetan eta progresioetara bide egiteko moduetan eta abar, eta EASarek zer egingo duen hain zuzen ere, egoera horieken gainditu ahal izateko. Bai, aipatu duten bezala, hori da guk etxerako bidean aipatzen genuenean daukagun ardatza, iruditzen zaigulako gradu progresioetan eta ibilbide horretan dagoela presoen etxeratze prozesuaren bidea, eta guk nahi deguna da gaur egun oraindik dauden oztopoak, ze aipatu dugu lehen graduak atzean uztear gaudela, baina bigarren gradutik hirugarren gradurako pausoa preso gutxi batzuk eman dutela, ez? Badaude preso batzuk ibilbide guzti hori egina daukatela, eta horrek erakusten digu bide bat badagoela eta bide bat egin daitekela, beraz guk aurrerantzean eta datozen hilabeteetan landu nahi deguna da jendarteratzen, gizarteratzen bide hori, gradu progresio hori, oraindik oztopoak dituzten neurri eta gradu progresioen ate horiek irekitzen laguntzean eta jendartetik edo jendearekin batera bai kalean eta bai instituzioetan bultzatzea
gradu progresioen bide hori guztiz irekitzea preso guztiei. Berriki eman da espetxe kudeaketaren transferentzia, Madrildik Jaurlaritzara pasatu dena, eta Beatriz Artolazabal sailburuak argitara eman zituen bere politikako, bere eskutan dagoena, baina politikako ardatz nagusiak. Ze iritzi daukasarek Beatriz Artolazabalek argitaratutako dokumentoren inguruan? Bueno, esperantzaz hartzen dugune dokumentu bat da. Egia da ez dela berdina Madriden erabakitza edo Gasteizen erabakitza, eta hori guretzako, esperantzaz hartzen dugune aldaketa bat da. Egia da ere, neurriak gizatasunez hartzea eta beste espetxe politika bat egitearen ideia ados gaudela, eta horretan elkarlana eta elkar entzutea eta beharrezkoa izango dela, eta bide hori laguntzen dugu, eta zalantzarik ez daukagu horrek lagunduko duela, lehen aipatu dudan ibilbide arrunt hori presoek ibiltzeko garaian. Eta, egia da oraindik eskumen horien erabakigarritasuna praktikan nola izango den jakitea geratzen zaigula, baina hori hala izateko presoak Euskal Herriko kartzeletan egotea beharrezkoa da, eta horregatik aipatu duten bezala, oraindik asko geratzen dira urrun dauden kartzeletan, eta lehen pausua litzake preso horiek Euskal Herriratza, eta gero aipatu dezun bezala eskumenen neurri berri horiek aplikatzea. Estrategia berriaren idatzi horretan, idazten zenuten, argi duzuela Euskal Administrazioak alde izango dituzuela. Sarek eta Jaurlaritzak ze harreman daukate? Guk beti gure hasieratikan aipatzen duguna da elkar entzutea, elkar ulertzea beharrezkoa dela, bai alde sozialeko eragileekin, bai sindikatuekin, bai alderdi politiko, eta nola ez instituzioekin, ez? Guk beti eduki dugu komunikazioa Gasteizko Parlamentuarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, sail ezberdinekin, eta komunikazio horretan jarraituko dugu, iruditzen zaigulako beharrezko lana dela, eta orain arte egin dugun bezala, hori bilatzen jarraituko dugu, eta elkarlan hori garrantzitsua izango dela datozen urteetan ere sinistuta gaude, eta horretan eragiten saiatuko gara. Jaime Tapia epaia zena, baina egun da Jaurlaritzaren espetxetarako aholkularia. Izan duzu hartu emanik berarekin, ze iritzi duzu beraren gainean? Esan bezala komunikazio bideak eta zubiak beti irekitak mantentzen ditugu. Jakinaren gainean gaude bere iritzia eta berak ze asmotan dabiltzan, beraiek ere bai gure asmoak eta gure dokumentuak dioena badakite, eta hartu eman hori badago, baina gustatuko litzagukena da gainontzeko urteetan bezala komunikazio hori iraunkorra izatea eta elkar ulertze hori ahalik eta egokien eta iraunkorrena izatea. Esan zuen Jaime Tapiak elkarrizketa batean, presoek justiziarekin kolaboratu behar dutela. Nahikoa esfortzu egonda presoen artean orokorrean hartu dezakegu, kasuan banan hartu beharko lirateke, baina orokorrean kolaborazio nahikoa izan da edo justifikaziorik gabeko adierazpenak dira hauek? Ez dakit, nik uste dut iraganean pauso ezberdinak egon direla, elkarbizitzarako pauso ezberdinak eman direla alde ezberdinetatikan, eta iruditzen zaigu hori beharrezkoa dela, bai elkar ulertzeko garaian, bai enpatia ariketak egiteko garaian, presoek beraiek ere beraien pauso batzuk eman dituzte, eta orain iruditzen zaiguna da legeak dioena jarraitzeko ez degula kanpotik beste mugarri ezberdinak jarri behar, ez? Iruditzen zaigu etorkizunera begiratzeko garaian gaudela, denok bide horretan eta elkarbizitza eraikitzeko jartzeko garaia dela, eta bide horretan etorriko direla, etorri behar diren pausoak, etorri behar baldin badira, eta hor denon artean norabide horretan bultzatzea, ez? Bai justizia aldetikan, bai alderdi politiko, zein presoen aldetikan, zein jendartetikan, ez? Beraz, iruditzen zaiguna da, elkarbizitzaren norabidean pauso berriak etor daitezkela, baina gaur egun indarrean dauden eta sufrimendua eragiten duten neurri horiek bertan bera geratzea lehentasunezkoa da, eta ondoren pauso berri horietaz edo pauso horietaz hitzen beharko dugu. Esan duzu, batek dakiela Pedro Sánchez egon izan ez balitz zer gertatuko zitekeen, baina orain hauteskundeak etorri daitezke, aurreratuak eta Moncloaren inkilino aldatu daiteke. Orain arte mandako aurrera pausuak atzerakoak izateko beldurra dago? Kezka beti dago, baina iruditzen zaigu eman diren pausoak legearen parte direla, ez dela legetik kanpo egon dene aldaketarik, eta norabide horretan eman diren aurrera pauso guztiak atzera egiteko, espero dugu zailtasun asko kitza eta ezinezkoa izatea, eta datorrela Moncloara etorkizunera begira jartzea eta gehien bat entzutea, hemengo gehiengo zabal batek
azken urteetan lortutako adostasun eta konsensuen bidetikan jarraitzea, ezohiko lege hori bertan bera behin betiko uztea eta lege arruntaren bideari bide ematea. Ekainaren 27an, Espainiako Kongresuan omenaldia egingo zaie terrorismoaren biktimei. Hau betek esan du ez dela joango gerturatzeak direla eta. Beraz, ulertu dezakegu biktimen partetik oraindik mina handia dela noski, eta behar bada zerbait gehiago egon daitekela atzean. Baina, sarek badu harremana edo presoek harreman gertuago izan barko lukete biktimekin, edo nola ulertarazi gerturatzeak ez direla, ez dakit, kompatibleak direla gainontzeko politikekin? Bueno, guk uste duguna da, eta beti aldarrikatu duguna da, elkar entzun behar garela, denei entzuteko aukera eman behar diegula, elkar ulertzen saiatu behar gehala, empatiariketak beharrezkoak direla alde batean zein bestean, eta alor guztietan bezala, biktimen alorrean ere aniztasun handia dagoela, ez? Eta bai eragile batzuk zein eta biktima independenteak egongo dira, batzuk behar batzuekin, beste batzuekin, guztiei entzun beharko zaiela, baina bueno, eragile horietatik kanpo ere, azkeneko denboran ere bai entzun ditugu biktima ezberdinak esaten ezohiko lege horrek ez daukala lekurik gaur egun, eta lege arrunt hori aplikatzea presoei normala dela, normaltzate jotzen dutela, beraz, iruditzen zaiguna da, ondo dagoela entzutea, baino politikariek eta instituzio ezberdinek legeari jarraitu behar diotela eta bide hortan mugarri ezberdinak jartzeak gaur egun ez daukala lekurik. Bukatzen joateko pare bat kontu, esan dugu gerturago egotea ez duela esan nahi gertu egotea, eta hori zen aldarrikapen nagusia, baina oraindik ere sarek baduela bere bidea aurretik estrategia berri batekin. Eta jendartean nahiko errotuta dagoen mugimendu bat dela, pentsa dezakegu, ia asteburuz asteburu mobilizazioak daudelako, manifestazioak edo mendietarako tontorreak igotzea, duela aste batzuk ikusi genuena. Gizartea zenbateraino dago kontzientziatuta aurrera pauso hauek eman behar diela? Bueno, gure ustez eta gure ibilbidean ikusi duguna da, askotan uste duguna, baina kontzientziatuagoa badagoela, ikusizuk esan dezun bezala, ekimen ezberdinetan ikusi da, badagoela kezka bat, badagoela honekin amaitzeko behar bat, eta hori berehalakoan edo kontutan hartu behar dela alorre eta instituzio ezberdinetatikan, eta guk uste duguna da, geroz eta jakitunago dela jendartea zer den ibilbide hori, zertaz ari geran, zer den gradu progresioa, nola den etxeratze prozesu hori, eta guk uste dugu, datozen denboretan ere, hortan inziditu beharko dugula, benetan guztiek jakiteko ibilbide horretan dauden oztopoak, gaur egun basandeten bezala, 2. gradutik 3. gradurako dauden zailtasunak, edo baimenak izateko dauden zailtasunak, lan baimenak izateko daudenak, edo eta baldintzapeko askatasunerako, ez? Baude hor, oso teknikoak direla, askotan ere arrotzak egiten zaizkigunak entzutea, baina azken garaietan guk uste dugu pixkanaka, badoala, xirimiri bat bezala ez, bustitzen jendea, eta jendea konstiente dela zertazari geran, zezailtasun dauden, eta ikusten dutela, hau oraindik indarrean dagoela, ezohiko legedi hau, eta jende askok sufritzen duen legedi bat dela, eta beralako batean amaitu behar dela, ez? Eta bide hortan, aipatu dituzun ekimenetan bezala aurrerantzan ere esperantza daukagu jendarteak bide hori laguntzea, bide horretan aktibo izatea eta bide horretan guztiok parte hartzea. Azken bat, eta saio honetan azkena ez du elkarrizketatzaileak egiten, baizik eta elkarrizketatuak bihar gurean eneko handu beza izango dugu, Alderdi Sozialistaren Gipuzkoako idazkari nagusia, eta berarentzako galdera bat eskatuko dizut. Guk galdetuko geniokena eneko hori, gaina jakinda gaia landu duela, bai berak eta bai bere alderdiak, gaiaz jakitun direla. Nola ikusten du, azkeneko denboretan, hemen lortu diren adostasunak, batez ere autonomia erkidego zein Nafarroan lortu diren salbuespenezko espetxe politika amaitzeko horren adostasun eta konsensuoiek, nola ikusten ditun beste eremu batzuetan. EA eta Nafarroatik kanpo, nola ikusten ditun adostasun horiekin egon daitekeen jarrera, eta aurrerantzan etor daitezkeen adostasunekin. Behar gurena izango da eneko handu ez eta galdera luzatuko diogu. Inaxo Oyarzabal,